Arratsaldeon. Klima aldaketak ala ginduta, plazatik zinen etorri berri izan dugu, bueno, espero dugu, zine aula beteta, ba, saio bikain ateratzea, bai? Besteri gabe, bersolaria aurkeztuko izkizuet, eta nola bera xe pilotari izanen den, ba, den bai lehen asita, hoe. Lehen mexikoa, Aitor Sarri. Arratsaldeon astera goaz, orain gurea da hitza. Orain kanpoan, orain barruan, hauxe da bertsolaritza. Orain sargo hori eta orain hotz, giroak non dauka giltza. Azken aldian termostatoa izorratuta gabiltza. Fresko eta bero kantatzekotan, igual hori da baldintza. Kaixo leitzari holtza ontara, sardui jardun naiz biraka. Hemen txebertan pankia izan naiz, eta izan naiz pirata. Bosterdik inguruan, indar gutxi puruan, siesta orduak dirata. Norbait zurrunkan hasiko balitz, atera lasai tiraka. Norbait zurrunkan hasiko balitz, atera lasai tiraka. Eta zera errikirolak ezpata dantza, ia hartu dut leitzarren antza. Gaur zetxokoa mugi gerria, ipurdi orpoa ta asdadila aurki jokoa. Atxaldeon hemen gaude, mikrofonoaren jabe. Jada laugarren eguna, baina bizirik alare. Parrandan suabe, suabe, kubatak izotzik gabe. Bestetan zenbat egin behar den herriaren alde. Besteetan zenbat egin behar den herriaren alde. Kaixo leitzeko jende jatorra, zaleak aspaldidanik. Gaur aretoan bildu zarete, saioa plazan izanik. Baina ederrena espero dugu, gugandik ta zuen gandik. Nire aulkia ahaztu arren, maite zaituzte oraindik.
pare bat buelta egiteko. Herriko festetan, hainbat pankarta eta larri egoten dira, herri guztietan bezala, deitzan ere. Pankartetan, kamisetetan, pegatinetan, ze aldarri da zuen ustez, inoiz falta ezin dena? Eta zuen ustez, zuek zein somaten duzue faltan. Amaika ikusia naiz, parranda batzuk egitez, eta aldarri gehienak ongi etorriak bitez. Jendea sarri portatu oida zabarkerizta agintez, sekula falta ezin dena da eraso sexistarik ez. Euskal Herrian euskaraz litzake pankarta ona, eraso sexistarik ez, elitzake gero broma. Oso harreman bitxia baita, adina eta biona, orain pankarta jarriko nuke, pentsio duinak diona. Eraso sexistarik ez, nola epela deritzon, sarri dena baitarkeri, buia eta tira pitxon. Gizon portatu esaten zenen, eta ene zenbat itz on, ta egun ordea jarriko nuke, gizon ez izan hain gizon. Euskal presoak etxera leloa egiten dut nere, aldarri horren beharrik ez balitz denon meseden. Erritik eta herriaren zat, falta ezin dena trebe, baina ekintzan egin behar da, pankartatik kanpo ere. Libre sexu disidente eta libre emakumea, arrazakeriarik ez, ta gero isilunea. Pegatinekin ta pankartekin geure ekarpen xumea, baina oraindik zeinek hartzen du festaren erdigunea. Alere ezin da aztu, festa gozatzeko dala, jendea galdurik gabil,
sarri da kontu axala. Beste lelo bat jarriko nuke, norberak ikus dezala. Gaurko parranda goza ezazu azkena balitz bezala. Kirol klub asko ez dugu, lokal onbat lortzeko gai. Eta gazteak askotan, nun elkartuko diren zai. Nik lelo hauxe jarriko nuke, naiz luze xamarra den ai. Eliza utxak herriaren zat, ta erdi utxak ere bai. Nola txoriak abia, behar du langile klaseak. Etxe bizitza bat leitzan, ta ez prezioen desfaseak. Baimendu ezin direla dio, nire gamala letxeak. Etxe gabeko bizitzak eta bizigabeko etxeak. Tradizioa zer dugun ongi dakigu goitabe. Faltan zer somatu dudan kantatu nahi dut alare. Abuztuaren amaikean ta plaza bete parez pare. Ez patadantza ez da berdina, bandera espainola gabe. Batzuk zapia lepoan, ta gerrikoa gerrian, baina zezenak leudeke ondoena baserrian. Eta ez dakit hau nola esan komeni zaidan neurrian. Ia pertsona baino bakila gehiago dauden herrian. Altxan Nerea eta Aitor Joaz. Bi atleta paralimpiko zarete. Denbora asko dara mazue, ba, irailaren, agustuaren 28tik, irailaren 8ra jokatuko diren paralimpiadatako prestatzen. Azken asteotan, komunikabide guztiak Parisa begira egon dira. Eta, zuena iristen denean, esaten duten nahi duenarentzat ez dela aldapatxarrik, baina guztiak geratzen dira guretzat urrun xamarrik. Irailerako beroketetan bizkor genbiltzan itzarrik, baina su hori itzali dute,
ta guri errautsak bakarrik. Entrenatzen da lanean gogor, pasa hainbeste denbora, eta oraindik lehiaketara joan behar maldan gora. Nahikoa ez balitz beste gauza bat ere nahi nuke gogora. Gizonen liga hasiko da eta mundua bukatuko da. Nahiago nuke ligak gure hain, itzaleingo espalio, baina iesi joango dira, mila albiste jario. Gu itzalpean prentxan begira, ta titularrak zer dio. Zeharka esan diguten arren, gureak ez du balio. Baina zer egin gauza uedenak, jendeak ulertu ditzan. Badan lanean segiko izero, orain txearteko gizan. Guk baditugu ezaugarriak, garen modukoak izan. Ikusezinak olimpiadetan, ta ikusezinak bizitza. Ikusezinak egin gaituzte, beren lanbro eta laino, ta reportaje unkigarritan, batzutan ze desengaino. Koitia du hori bere aleginez, heldu dena hain goraino. Isiltasuna ez alda hobe, batzuen gupida baino. Nik ere hori nahi nuen eta aipatu dezu gupida. Batetik gauza ederra baita, jendea guri begira. Baina ez dakit begira da hoiei nondik eta nola tira. Sarritan marra estua dago empatitik errukira. Baina nola baiteldu nahi dugu eta balia aukera. Sartu piztinan ta egin igeri, edo joan gora bera. Lortu dominak bota izerdia, guk nahi duguna hause da. Naiz podiuma ez duten jartzen, euren altura berera. Baina badauka garrantzia ta ez dakit ondo dakigun. Ze paper dugu jokatzen eta ze garrantzi dagokigun. Ea guztia primeran doan ta ez den irteten ilun.
Ta ea gero aire portura bilazen bat datozkigu. Andoni eta saioa. Andoni eta saioa. Bat Nafarra, beste Gipuzkoarra. Bat, txapelketen ibilbide luzearen hasiera xamarrean dena, beste aia txapelketa gutzita. Bat Zarauztarra, beste Iruindarra. Esan genezake zuen ingurunea, jatorria, azizareten eremua, ez direla hainberdinak. Baina plazak eta bersoak elkartu zaituzte. Hain desberdinak altzarete. Portatu gizon esaten,
Zuei eskerrak ikasi denik, hain gizona ez izaten. Zesarrari nola zesarren, hori maizaion ematen. Aitortzen dizut dekonstrukzioa, zure baitan zerakarpen. Omenaldia egin nahi dizut, nik ere alako baten. Zuen gandikan ikasi nunik, bertsolaria izaten. Eskertzen dizut jarri zenuen gogoa eta arreta, segi gorantza berso gailurra, dezu bastante urreta. Maitan azazu ta omen aldirik, ez egin neri puñeta. Omen aldia bukaeraren hasiera bat da eta. Ta odeietara segida, egin dizut nik parka nazazu, gaur ez zaitut erretira. Omen aldirik ez da beharta, ea maitzen den autira, zinetelako bagara eta garelako izanen dira. Jones, persona zarra zara. Leitzan jaio, hazi eta heldu dena. Orain arte, bizi izan zaren urte guztietan, bizi izan dituzu Leitzako festak topera. Orain adinagatik, etxean pasatuko dituzu lehendabiziko aldiz. Urte guzti hauen errepasoa egiten ari zara zure baita. Eldu ondoren leio ontatik, ala jarri naiz begira. Gure garaian irteten ginen, festara gora ta biba. Abuztuaren amaikan beti, Elizara erretira, gero gizonak ezpa.
eta horixe guztira. Gaur egunean neska mutilak doaz plazaren erdira. Gauza desente aldatu dira, ta gehiago aldatuko dira. Baina kalera begira jarri, eta hor nabil benetan, hainbeste jende ikusten baitut, tragoak hartzen txosnetan. Musika tope-tope dutela, altu daukate benetan. Gauetan lorik egin ezinik, ibiltzen naiz gehienetan. Tanago beste zeo zerrere, aldatu itxaropenetan. Gure garaian hainbeste erdera, etzegon altabozeta. Ni ere noizbait izan bainintzen indartxua ta gaztea, etxetik lasai irteten zena, pertsona libre askea. Baina lengoa garai bat genun, eta gaurkoa bestea. Gaur alperrik da iraganari egiten zaion eskea. Alperrik handut neri begira, nere paparra puztea. Beraz hobe dut leioa itxi, eta gozatzen ustea. Nerea eta Andoni. Aita alabak zarete, Andoni aita, eta Nerea alabak. Nerea ume-umetatik zezentzalea morratua izan da. Andoni, herriko festetan goizero eta arratsaldero Leitzako plazara etortzen zinen alabarekin zezenak ikustera. Handia zenean plazan aterako zela esaten zuen Nereak aldiro. Zuk, Andoni, onarturin zenuen hori eginen zuela. Adinez nagusi da, dagoeneko Nerea, eta hitza bete, eta zezenetan atera da. Baina ez Andonik uste zuen bezala. Hau amez gaizto bat zen, ez amez polita. Baina plazako holtzan ez natu naiz txita. Biluzik dezu itxura, ta biluzik pinta, zezenketarikan ez petxuan jarrita, zezenketarikan ez
pechuan jarrita. Horrela pintatu dut nire eskotea, animalien alde hobe egotea. Asturik zezenketa edo rekortea, aita etzen un espero olako kortea. Aita etzen un espero olako kortea. Lehen zezenak ikusten zinun irri parez, ni horra irtengo naiz abisua aurrez. Alaba bular hoiek tapatu mesedez, aldatzea ondo dago, baina hainbeste ez. Aldatzea ondo dago, baina hainbeste ez. Zait iruditzen hain trantze itzela, badakizu biluzik behin jaio nintzela. Zezenak ta gizonak han plazan zeudela, jabetu naiz piztiak besteak zirela. Jabetu naiz piztiak besteak zirela. Zu bezelako beste batzuekin junta, ta herria jazaldu orbititi punta. Irten zain mekauen zot, ta kauen kalkuta, zure aita zezen susko bihurtu dezuta. Zure aita zezen susko bihurtu dezuta. Jarriko zara alik zatarren, nik korrika nijoa ba alik azkarren. Umetan maite nuen plaza kanpo barren, aitazuk kasu pixkat niri eitearen. Aitazuk kasu pixkat niri eitearen. Zintudan printzesa, tatzu erresuma. Kasu pitinik ere, ez altzen dun suma. Orain ez dut galdu nahi nere osasuna, adin nagusi zera, egin nahi duzuna. Adin nagusi zara, egin nahi duzuna. Bain nire adinean, hoixe da sanoa, gaztea hemen da etxera gaur betera noa. Zure soziedadera geroxeago noa, ipintzen duten arte menu bera noa. Ipintzen duten arte menu bera noa. Aitor, Saioa eta Joanes. Leitzako igeriloekura joan diren hiru pertsona zaude.
Joanes, Igeri lekuko soroslea da. Saioa, eguzki hartzera eta lasai-lasai egotena joan den herritarra. Eta Aitor berriz, gau pasa eginda lagunekin bainu bat hartzera joan dena. Gau osoa pasadet, kubatak edanez, ta ona etorri gera ze ondo esanez, arriskua dagota jarri azti joanez, jarri azti joanez. Morena jarri minun, piztinan senetik, ta aibalortu egin dut bukaeran denetik, mozkorrak Coca-Cola bota didanetik, bota didanetik. Aitorrek lehen parrandan horren beste joko, milaka edan ditu tragoa gustoko, guain arte ez pala hil, ja ez da itoko, ja ez da itoko. Tanik jende honekin hau da angustia, zeo zer hartzea da behar dan guztia, batzuk ilargia eta besteke guztia, besteke guztia. Aitor nola ezaguen gaurkuan perfecto, etorri nere ondora ez duzu kalteko, morroi bat behar duta krema emateko, krema emateko. Baina hortako Aitorrek ez dizu balio, begiak okertuta baita bilserio, krema hartu ezkero trago emango dio, trago emango dio. Eta ura epela daukagu alaren, krema emanez baino egin zaitez jabe, etzoa zela etxera hau probatu gabe, hau probatu gabe. Soros letorri ona zure txanda, piztinan bizi behar dugula ez tanda, Aitor ito egin zait krema dena edan da, krema dena edan da. Hemen bikoa daukat eta biak berdin, batek trago gehiegi besteak ze adin, arren txiri bueltarik etzazue egin, etzazue egin. Horixe da parrandak sarri dakarrena, hiru trago eginda bukatu zait krema, ta ez da izan hartu dedan gauzarik txarrena, gauzarik txarrena. Soros letorri ona zu nere klaseko, hau dut krema ematen aurreko zatzeko, ta morroi bat behar dut abanikatzeko, abanikatzeko. Baino kontuz saioa aitu arren aitu, abanikatzen hasi eta hola jarraitu, igual botaka eginda freskatuko zaitu, freskatuko zaitu. Arren entzun itzazu besteen esanak, abanika ezazu eskatu du amak, tanik egingo ditut soroslean lanak, soroslean lanak. Hauek aguantatzeko alferrik dut luka, bikinia Pamela gaineko peluka, plazarantzan joa bermuta
Bai denok hartu behar plazarako xenda. Behingoagatik hemen barrutik irten da. Laino bat atera da, piztina izten da, piztina izten da. Txandoni? Berso eskolako Aratz eta Julenek puntu batzu jarriko izazu. Hori Aratz eta Julen. Erakutsiko dizut bi eskuak ara. Herri honetara maiz etorriak gara. Bi eskurekin aski ez da dukat jada. Bi eskurekin aski ez da dukat jada. Toki berdinean egoskortua berso lanaren grinean eta lortu egin dut nik azken finean eta lortu egin dut nik azken finean. Tentazioa sortu didazuta enfin, baina harreman txarra daukat lanarekin, lehen egin ez nitunak behar ditut egin, lehen egin ez nitunak behar ditut egin. Aizu gure etxeak ditu hiru gela, beraz txapel bat sobran sinistu horrela, ta igual ekarriko dut Ritzako aldera. Bertsolariek dute Alferraren fama, eta horren testigu Andrea ta ama. Lengo konbidapenak bazun bere xarma, geratu egingo naiz parrandak narama. Galdera zehatza zen lagun sozioa, naiz gainditua dedan barne obsesioa, bihar bertan asteka nuke desioa.
Aurten, festei hasiera emateko, suziria emakume baserritarrek bota zuten, baitzen. Urtetan egindako lanixilari omenaldi egin nahian. Zu ere landa ere muan jaiotako azara, eta badakizu baserrietan, eta oro har, etxeetan emakumeek izan duten papera zeinen garrantzitsua den. Naiz eta omenaldiak egin, baloratzen alda behar adina. Baserriaren irudi hori jarriz eskaparatean guztiak laua eman dezake iku jarriz gero apartean baina apurka sartua tako harritartean grina sumatzen da horren beste Andreren borondatean eta ez dira ama masoiak sukalde txoko batean. Kuadrilla bereko bi laguntzarete,
Urtero oporretara joateko ohitura duzu elkarrekin, kuadrilla guztia, eta normalean, denen artean prestatzen duzue eta antolatzen duzue bidaia. Baina Aitorrek sekula ez du atzik eren mugitzen, ez du prestaketan parte hartzen. Aurten ordea, aurreko urte guztietako egin gabeak egin nahian, berak antolatuko zituela esan zuen, eta hala egin, eta oporretatik bueltan zatozte. Joan ginen Pirineotan aspaldi mendira, lengo urten Ibizara, jira eta bira, aurten zuk antolatu ta orain erretira, Logroñoko oporrak latzak izan dira, Logroñoko oporrak latzak izan dira. Bani gustora nago, egia esan da, zerbait behar baduzu joan ez dena handa, handaude bodegak ta sierra de demanda, nere oporraldirik onena izan da, nere oporraldirik onena izan da. Mendira joan gara ezintzen bestela, dakizu buelta ordu erdikoa zela, gero bodegara ta anustu kupela, Logroñon egon gara etxean bezela, Logroñon egon gara etxean bezela. Oraintxe arrastaka ta oraintxe egan, hori da nahi deguna nigatik primeran, txarra izan danik ez esan zuk aukeran, txarra izan danik ez esan zuk aukeran, etzera akordatzen da ze ibilizeran, etzera akordatzen da ze ibilizeran. Atera ginen Laurelko plazara, ta hemengo berdina egin genun ara, zure paperagatik galdera bat bada, antolatze lanetan nekatu alzara, antolatze lanetan nekatu alzara. Aurten neu bi urtu naiz antolatzen guru, gustora ibili naiz belarrita buru, gainera merke-merke irten da seguru, berriz joateko ere dirua badugu, berriz joateko ere dirua badugu. Berriz Riojara bueltatu beharko, zure antolakuntza ederra delako, lau gauza hartu eta ondoren Porsako, jada libratu zara 20 urterako, jada libratu zara 20 urterako.
gustoko naetzen, baina ondo pasadet guzti hau pentsatzen, datorren urterako pentsatzera goazen, Asturiasa joateko astaile prestatzen, Asturiasa joateko astaile prestatzen. Saioa eta Nerea. Saioa, Nerea. Ederki egiten duzu emakumea izateko, eh? Ziongi emakumeak aserren zepo, esaldia izaten da batzuen etxeko, batu aldaera bat eaen ertzeko, ederki egiten duzu nafarra izateko. Bai, nola izan behar da bertsolari peto, hainbeste epaik utzi izan gaituseko, eta mediokre asko badira tarteko, naizta jatorrak izan gizon izateko. Patriarkatua hain da sistema simplea, bi puntu jasotzen da sartuta triplea, ez alda morragarri beti jakitea, berdina kontatzeko doblea egitea. Maiz alperri dira gure tripletenak, ezkor jartzen badira parean direnak, hainbeste ote dira horrelako pelmak, bene-benetan hori pentsatzen dutenak. Batzuk izaten dute luzea mingaina, puzteraino aorta eta lepoko zaina, gutxi izaten dira laukatu ala jaina, baina zarata iten amabostek aina. Egiten dutelako ozen, baina egin egiten da edo ala jaio zen, gutxi esten gaituzte euren minta hortzen, baina gure saiotan ez dira etortzen. Etorri ezkero kritikek ze pisu, nik hau esanen dute diote ze isu,
Nik erantzuten diet beti itxu, itxu. Noski ikusi eta gero guztiok jakintxu. Zail direla esaten sarri hitz zuzenak, errua bota dute ota hor kupoenak, sortu ohi ditu horren arazo ozenak, gizon izatearen plazak dituztenak. Feminismo kritikak ta iruzkin lasaiak eskatzen dizkigute estutuz bisaiak. Nik aldarrikatzen dut horran ere paiak, emakumei ez jarri emakumen gaiak. Ba hori pasako den enago seguru, baina segiko dugu biok buruz buru. Berdin ze plaza gordin edo ze apuru, jendeak konbentzitzea jautzi nahi diogu. Aitor eta beste lauek ere bai. Aitor, atzeko lau hauek oso euskaldunak, oso abertzaleak, bertsolariak, euskal kultur sortzaileak, herri honekiko konpromisodunak, hizkuntzaren defentsa sutsu egiten dutenak, eta abar luze bat dira. Baina badakigu denek dutela alde ilun bat, alde ezkutu bat. Bakarri daudenean, publikoki onartuko ez dituzketen gauzak egin, entzun, ikusten dituzte. Zuk Aitor susmoa duzu bakoitzaren alde iluna zein den. Kontatu ezaguzu, eta beraiek, ba, esan ezatela egia du ez urran. Andonik hainbat gauza baditu, ez dituenak esaten. Imaginatzen dut sofan jarri, eta gominolak jaten. Telebistako programa txatxu, denei orduak ematen. Leituko ez duen liburu erosten beste pentsa dezaten. Baina guztiak etzaizkit sartzen amarreko handi baten. Arrazoi daukanik ere badut, hainbat alde ilun xume, nagusi gisa aurkezten naizta, jokatzen dut oso ume. Erdia eta gehiago asmatu du, hori burua aiene. Nik telebistan ikusten ditut, koherentzian orain me, goizetan meza santua eta
arratzaldetan zahalamen. Eta saioa zetez berdina, orainean ta lehenean. Akordatzen aiz bertso munduan sartu berria zenean. Andoni eta horrelakoak naizituen gehienean. Ta orain humilitxuran naizdun jende aurrean denean. Bere bertsoak entzuten ditu bakarrik dagoenean. Ai, harrapatu egin nauzu gaur, aitortzen dizut horrela. Etxera iritsi eta bertsoan sartu nintekela bela. Ta pentsatzen dut beitu alkaiza, zen eska azeni bela. Gorputza eta burua dauzka, guztiek dute horrelan. Jakin bertsolaria eta egolatra, jakin sinonimoak direla. Eta Joanes Anaizarrena, alazan behintzat umetan. Anaiarekin baliatzen zen altzuen guztietan. Baina kontuak aldatzen dira denboran eta urtetan. Lehen hortzegoen gero gora-gorain ia hemen bertan. Eta umetan emandakoak hartzen ditu orain bueltan. Umetan zarra nintzen baina, zartutakoan zehazki. Iruditzen zait tarte txikia, jadanik ez dela aski. Gorantz ta gorantz etorri data, eman dizkitain bat osti. Ta horregatik aserrenago, gaiztotasun eta guzti. Bertxo eskola eiterakoan propio aritzen naiz gaizki. Eta nereak ez dakit denak onartu nahiko lituzken. Nik sentitzen dut ideiaren bat badizuet gaur zapuzten. Ez da egoten aste burua, denboraz nolala usten. Jaia txaldeak pasatzen ditu, jendeak badio usten. Grabatutako tendido zeron bideo zintak ikusten. Tendido zero horri pintzen dut, entenditu gabe, suabe.
eta parean agertzen zaizkit horren beste adar pare. Tatoreroak ta kapoteak eta izerditan grabe. Sofan etzan da enaiz izaten neure buruaren jabe. Sarritan nazka eta morboa oso oso gertu daude. Andoni eta Joanes. Itzazu esaio bat puntuka. Lehen zeuk aipatu dezu gazte eta askea. Zugatik esan behar genuke bestea. Hau da zezena guri aurrean ustea. Adinak berarekin dakar desgastea. Baina zu gazte zaude eta mantentzen zara. Leitzan lagun min bat egina dutara. Loreak entzutera baitzatoz leitzara. Ni kantatu nahi nuke betiko gisara. Berrogei urte dira lehen aldi hartatik. Ta asko itzuli zara ziur horrengatik. Zenbatetan naizen ni ez dio importik. Berriz ere bueltatu behartzara badakit. Hemen klasiko askok funtzionatzen dute. Enen zu klasikoa ditut hainbat urte. Guri etiketa hori aipatu digute. Etiketak sinistu aldituzuzuke. Hemengo klasikoa Manuel Lasarte. Eta bera honena zen joan zitzaigun arte. Andago irudia ez da muitu bate. Jada egina dago auzoaren parte. Baina generazio berriak badatoz. Bertxotan eiten dute tabada nahiko poz. Aldatu behar dira formula eta ahots. Betin berritu naia hobea da askoz. Hil egiten baizaigu beti berdin dena. Erabat aldatzea orduan onena. Aldatzen ez dakinak ark dauka problema. Nik ere aldatzeko ze itxaropena. Bueno, gero parrandan geldituko altzara. Zerbaitera etorri gera gaur leitzara. Kotxean bakarrik antzatoz bada ezpada. Goizaldez bueltatzeko trilini tralara. Kontrolik izatea alda orbeko kruzean. Ziur egongo dela amalau goizean. Karnet gabe egona naiz urte luzean. Nere txean lo egin gero arratxean. Edo igual eguerdian ikusiko dugu. Ze ordu izan leikenenago seguru. Ongi pasatzea da festetan helburu. Orduak zukutuaz disfrutauko dugu.
gaur etxera noani egia izan da. Beraz zure partez nik eingo dut parranda. Lagasarten irudiai adio esan da. Muxu bat ematera bertara joan da. Bueno, azken agurrak ere gertu daude. Botatzeko guk hau bizarrikan gabe. Beraz bukatze aldera goazen bazpare. Bukaerako bersoak denak zeuen alde. Bueno, Andoni eta Joanesek esan bezala, hautsi izan da saioa. Eskerrik asko etortzeatik eta inarrera beroa eskintzeatik. Eta txola hondi bat besolari, hain saioa. Beraz hau etxek dira azkenak, gaurko hontan parez pare. Harrera ederra izan deguta, gu behintzat gustora gauden. Parrandarako giro polita eta xexenak bestalde. Eskerrik asko eta pestetan segi gozatzen goitabe. Badago eta nun gozatu Logroñora joan gabe. Kampoan bero bazen, barruan epela, agur berso entzule, zutezun nibela. Azkenik erregu bat behar den bezela, beterat notasuna alperrik bestela. Azkenik erregu bat behar den bezela, aurrek berso eskolan segi dezatela. Lehen muxua eta lehen dantzaldia, lehen muxua eta lehen dantzaldia, talarrua jotzeko lehen saialdia, gaur jaialdia. Leitza ederra izan da gure lehen aldia. Lanak bukatu dira eta orain zuen, hemen guztiok goxo hartu gaitu zuen. Mil esker horren gatik tabiba aizue, herriaretoa plaza bihurtu duzue. Bazkari beganoan edo zezenetan, bide okerretan zein lehen.